Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Euskal kultura eta gizarte gaien ezagutzari beste leiho bat zabaltzera etorri gara. Kaixo, ongi etorri. Gaur 21 saiora. Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean egindako saiora. Eusko Ikaskuntzarentzat berezia da 2018 urtea, izan ere 100 urte dira Araba, Bizkaia eta Nafarroako foru aldundiek sortu zutela. Euskal gizarte zibilaren aspirazio eta kezkak bideratzen dituen erakunde zientifiko-kulturala da, pluraltasuna du ezaugarri nagusi, bai eta dibertsitatearekiko duen sentsibilitatea ere. Gainera, emakumea ikerketa jardueretan sartu zuen lehen euskal erakundea izan zen. Eta halaxe definitu zuen Jose Miguel Barandiaran, elkarteko lehen lehendakariak. Ikerketa oinarritzat darabilen elkartea. Euskal ikaskuntzari eta euskal heziketari eragin eta aurrera eginaraziko zion. Saio hauetan beraz, Eusko Ikaskuntzaren jarduera, euskal gizartearen ikuspegi, zientifiko eta disiplina anitzekoa ekartzen saiatuko gara, eta hasteko gure buruaz arituko gara. Eusko Ikaskuntzak mendeurrena dela eta prestatuta dituenez. Jarraian. Gaur 21, gogoetaren lurraldea. Esan bezala, Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako foru aldundiek sortu zuten Eusko Ikaskuntza 1918 eta 18. urtean, duela 100 urte. Euskal Herriko gizarte erronkei erantzun globalak eta bateratzaileak emateko xedearekin, lurralden berezitasunak kontuan hartuta eta oztopo administratiboak, ideologikoak eta gizarte mailakoak gaindituz. Eta helburu horrekin berarekin jarraitzen du, 100 urte beranduago erakundeak, garaietara egokituz, baina beti lan zientifiko eta kulturala garatzeko lanean, mendorrenaren atarian beraz, gure buruaz hitz egiteko eguna iritsi zaigu, izan ere, Eusko Ikaskuntza prestakizunetan da bete-betean ez da urte arrunta izango, azken urteotako gogoetaren fruituak erakutsi, eta etorkizuneko bidea egiten jarraitzeko lana izango da, aurtengoa. Eusko Ikaskuntzako lehendakaria ekarri dugu lan horren guztiaren berri emateko. Eusko Ikaskuntzako 7. presidentea da, Iñaki Dorronsoro, 2012tik ari da kargu horretan, Bilboko Industria Ingeniaritza Nagusiko Eskolan ikasi du eta Mondragon taldeari lotuta egonda. Bere ibilbide profesionala kudeaketa eta sustapen ingeniaritzaren alorretan aritu izan da. Hezkuntza eta ikerketa alorretan ardurak izan ditu, unibertsitate ugaritan eman ditu eskolak eta estrategia, enpresa sorkuntza eta ikerketetan aritu izan da. Iñaki Dorronsoro, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. 100 urteko bidean atzera egitea tokatzen da, eta zer ikusten du Eusko Ikaskuntzak? Olako epe luzeko begirada bat egiten dugunean, nik laburbildu izango nuke nolako aldaketa izan den gure euskararen honetan ikuspuntu askotatik. Eusko Ikaskuntza sortu zen garaiaetan, esan genezakegu, 19. menditik 20. menderako transizioko garai batzu zirela, eta gaur gaudela 20. mendetik 20. menderako transizioko momentu batean. Egoera oso ezberdina zen, orain dela 100 urte, baino gaur ere aldaketa prozesu batean gaude, azeleratu batean, eta hortik nik atera dudan ondorio izan da Eusko Ikaskuntzak gaur ere, gaurko egoeran, badaukala orain dela 100 urte plantatu zen zeregin hori bizirik jarraitzen duela. Hain justu, lehen lehendakari izan zenak, Jose Miguel Barandiaranek argi esan zuen, Euskal Ikerkuntza eta Ikaskuntza gune izateko, hemengo eta mundu osoko euskalarien bilgune eta elkargune izango zela Eusko Ikaskuntza, eta 21. mende beti horretan, zer da Eusko Ikaskuntza? Gaur, Jose Miguel zenaren hitzoiekin abiatuta, esango nuke gaur gauza bat aldatu den Euskal Herrian da ikerketa egiteko 7 unibertsitate dauzkagula, orain dela 100 urte zeudenak. Orduan gaurko Eusko Ikaskuntzak ikerketa funtzio hori garrantzia kendu dio. Zeratik pensatzen dugu hori unibertsitateetan egiten dela. Eusko Ikaskuntza gaur da sortu zenen xede hura mantenduz, hori esan nahi dut, Euskal Herriko hainbat erronka eta problematiken inguruan lan egiteko, eztabaida, hausnarketa eta baita ikerketa eginez, baina ikerketa hori unibertsitateetan oinarrituta. Gaur egun Eusko Ikaskuntzaren posizionamentua da unibertsitatea eta gizartearen arteko erakunde baten egina.
Zubilana egiteko instituzio bat, alde batetik unibertsitatean sortzen den ezagutza gizarteratzeko, eta bestaldetik, hortarako unibertsitateekin harreman sendoak garatuz, eta bestaldetik beste gizartean bere oinak ondo errotuta lan egiteko erakunde bat. Hitz potoloak dira horiek, Noski, eta berriak. Eta noski, Eusko Ikaskuntzaz ari gara, eta oinatin, 1918an duela 100 urte, kongresu batean sortu zen Eusko Ikaskuntza, eta laxe ospatu nahi du Mendeurrena erakundeak, mugar garrantzitsuak izan dira kongresuak Eusko Ikaskundzarentzat. Izan ere, oinatiko lehen kongresu hartatik Euskaltzaindia abiarazi zen, ikastolen oinarriak ezarri, ikastolak antolatu, beka eta pentsioak banatu, besteak beste, jaso ziren fruituak ez ziren nolanahikoak izan. Nik egituko nioke arlo politikoan lehenengo estatuto del Estado Vasco Navarro, zuen titula, Estatuto del Estado Ura. Oinarri importantea dira oraindik ere oso aipatu ditugun hauek. Eta ni oraintxe aritu naiz pixka bat Estatuto Ura idatzi zen garaieko historia, eta ikeragarria izan zen han egintzen lana. Zeratik garai hartan ere konfrontazio ideologikoa oso gogorra zen. Baita. Eta hor dago persona bat, aipatuko dut, Madaria jauna, bizkaitarra, abogatua, eta harrek egin zuen lana ikuspegi ezberdinek batu eta testu hura ateratzeko, hori izugarria da. Eta gero, Universidad Arroan, Eusko Gerrantza baita proposatu zuen proiektu bat, Universidad Vasco Navarra, eta itzen diguna, eta hori hor gelditu zen gerra zibila puskatu zen, esan dut, hainbat eta hainbat. Gero arlo ekonomikoan, egun hauetan ari gera pensatzen, adibidez kooperatiba, nekazaritza munduko kooperatiba gintza eta bultzatzeko kongresuak, eta Nafar bat, Flamarik, jauna jende gutxik ezagutzen duena, aintzindaria izan zena. Esan dut, arlo guztiei eman zien indarra Eusko Ikaskuntzak. Eta oraindik ere, martxan jarraitzen duten proiektuak izan ziren asko. Eta justu, Mendeurreneko kongresua antolatzeko lanetan ari zarete, puntu-puntuan dagoela esan dezakegu, urte honen bukaeran izango delako, baina kongresua antolatzeko erabiliko den metodologia azken urteotako gogoeta prozesuarekin estuki lotuta dago, berriro ere gizarteari lotuta eta landutako ibilbide baten emaitza izango da. Kongresu handi batean amaituko diren kongresuak edo izango dira, nolabait esateko? Nik kongresuaren aurretik esan nahi nuke Eusko Ikaskuntza 2012-2013 14 urte horietan planteatu du bere lan egiteko eta ereduaren aldaketa sakon bat. Orduan 2015ean lehenengo aldaketa izan zen eozin ikerketa zentro institutuetan egiten den galdera. Da zein hildotan lan egin behar dugu. Orduan parte hartze prozesu baten bitartez erabaki genuen 5 eremu nagusitan lan egitea, eta 5 eremu horietan ondoren 5 proiektu 4 urtekoak abian jarri genituen. Eta ja 2 urte eta erdi daramazkigu proiektuetan lan egiten. Orduan, aurtengo kongresua izango da, proiektu hortan orain arte egin dugun lanaren emaitza, hausnarketa eta proposamen batzuek egiteko plataforma bat izango da gure kongresua. Oso plataforma importantea. Esan dezakegu kongresua duela 5 urte hasi zela? Bai, kongresuaren edukiak orain dela 5 urte lanean jarri genituen. Eta gizartea aipatu duzu, noski, oinarrian eta izugarrizko implikazioarekin, ezta? Gizartearen implikazio handiarekin. Gure metodologia da bati bat esango nuke hausnarketa eta kontzeptualki jarrita daukagu da gizartearen ezagutzaren dinamizaziorako metodologia bat. Eta hortarako oso garrantzitsua da gizarteko personak, hainbat gaien inguruan eztabaidagune eta ikerketaguneak antolatzea. Orduan, urte hauetan, hainbat eta hainbat tailer, mintegi antolatu ditugu, beti Euskal Herri osoko lurralde diferentetako personak tartean sartuaz. Orduan, metodologia hori izan da, zeratik guk nahi dugu gizartean sentitzen dena, pensatzen dena, ze iritzi dagoen hori
estrukturatu eta hor abiatuta proposamenak eta planteamenduak egiteko. Eta orduan gure kongresuan urte hauetan egindako lana pizka bat eta emaitzak aurkeztuko ditugu. Da eztabaidatuko ditugu. Eta parte hartzea lortu dena, ez? Euskal Ikaskuntzak prozesu guzti horretan lortu duen implikazio eta partaidetza zenbakitan ere aipatu daiteke. Bai, alde batetik orain arte antolatu dugun mugida hontan, guk dauzkagu 800 bat persona parte hartu dute, batzuek egonkor batean, beste batzuek gutxiagoan, 800 bat persona. Eta aurten daukagu Ez dira emaila jasotzen dituztena bakarrik, ezta? Ez, mintegietara etorri, oain dago jende bat hor egindan ekarpen guzti hori idazten, laburtzen, ezin esan, Euskal Gizartean partaidetza makal dagoenik. Gu harrituta gaude. Hainbat mintegi larun batetan da antolatu ditugu, eta jende pilo bat etorri da larun bat batean. Hainbat tokitan gai batzuen inguruan ez da betzera. Gu ikuspunturtatik oso pozik gaude, momentu honetan 800 bat persona dauzkagu hor identifikatuta parte hartu dutenak, eta aurten daukagu erronka bat ikeragarria alde batetik, prozedura aldetik. Proiektu bakoitzean orain arte maigainan jarri ditugun edukiak kontrastatu behar ditugu bi fasetan. Bat herritar maila deitzen digunak eta gero aditu maila deitzen digunak. Gure asmoa da gai horien inguruan 4 herritar mai antolatzea, bakoitzean 200 bat persona eztabaidan jartzea, eta ondoren aditu mai batzuek hortik ateratzen diran galderak eta galderoen erantzunak kontrastatzeko beste 4 aditu mai. Horrekin denakin gure helburu bat da, prozesu horretan bertan, 1000 bat persona pixka bat implikatzea gure hausnarketa prozesu horietan. Informazio gehiago jaso nahi duenak Euskal Ikaskuntzaren web orrian badu aukera, implikatzeko bideak ere hortxe jasoko ditu. Baina eremuen lana esan duzun bezala ez da amaitu, prozesu bete-betean dago, baina hori bai fruituak jasotzen ari dira. Ja da, azken finan 100 urte dituen erakunde bat etorkizunera begiran nola kokatuko den finkatzeko prozesua ari gara, egin aldezakegu begirada orokor bat esateko nola ikusten duen oraina eta etorkizuna Euskal Ikaskuntzak? Prozesua berak eramango gaitu Euskal Ikaskuntzaren posizionamentu batera. Eta hori da gure momentu enten daukagun erronkarik handiena. Nola ikusten du Euskal Ikaskuntzak? Joango naiz hasieran aipatu dudan pensamentu horretara. Orain da 100 urte Euskal Herrian bizi zen ernazimentu giro bat. Gogoratu, gerra karlisten ondoren hemen depresio puntu bat zegoela, baina urte haietan danetan berriz ere joan zen sortzen berriz optimismo puntu bat Euskal Herriko intelektual eta gizartean. Gaurko gunean ikuste dut estilo hortako eszenario batean gaudela. Esan duzu, baikortasun hori lortzen ari dela Euskal Ikaskuntza? Bai. Nik uste dut hemen korapilo batzuek askatu direla, eta herri hontan sektore askok ikusten dutela herri hontan dozkagun erronka askoen inguruan eztabaidatzea, hausnartzea eta ikerketak egitea merezi duela, eta horren adierazgarri importantea da, orain arte gure proiektu dela etorri den jendea. Eta ikuspuntu horretatik gaude oso ilusionatuta eta oso pozik. Ez da gutxi. 18. kongresu hori mugarri izango da, zalantzarik gabe, baina askoz gehiago dira Euskal Ikaskuntzak mendeburren honetarako antolatu dituenak. Zerbait aurreratzeri baduzu? Bai, euko ditu bi zati bezala. Alde batetik esparru akademikoa, kongresua 5 atal izango ditu, atal bakoitza Euskal Herriko hiriburu bakoitzan, da gero itxiera horrena izango da oinatik. Baina gero euko du komemorazio festa atal bat. Eta hor, hiru elemento nagusi lanean ari gara. Bat, teatro antzerki musikalizatu bat, ja entseguak eta egiten ari dira. Bestaldetik, liburu historiko bat, liburu historiko horretan, alde batetik Euskal Ikaskuntzak egin dituen ekarpenak etorriko dira, baina aldi berean hori lotuta, Euskal Herri hontan 100 urte hauetan gertatu den historiaekin lotuta. Eta hirugarrena
izango da mendeurrena beraren ospakizuna oinati. Beraz, aukera paregabea, besteak beste, ekarpena egiteko noski, eta eusko ikaskuntzak gizarteari ezagutarazteko baita, ezta? Hori da oportunitate bat gure planteamentu berri hau, hor daukagu izugarrizko komunikazio arloan daukagu izugarrizko erronka aurten. Bueno, besteak beste, Euskadi Irratian daukagun tarte honetan arituko gara, eusko ikaskuntzak egiten duenaren berri emateko. Eskerrik asko. Iñaki, 4 urte barru elkarrizketa begin eta eusko ikaskuntzaren presidente izandako urteen balantzea egiteko eskatzen dizugunean, zer erantzuneko zenuke? Nik balantze nagusia niri tokatu zait, eta horrekin ez dut esan nahi. Inongo juiziorik egin nahi tokatu zait pixka bat eusko ikaskuntzaren momentu kritiko batean, eusko ikaskuntzaren beste bide berri batzuek abian jartzea. Esan nahi dut, tokatu zait eraldatze prozesu bat lideratzea, eta eraldatze prozesu guztietan egoten dira momentu asko gauzak garbi egoten ez direnak. Nik momentu honetan balantze egingo nuke, 5 urte hobe pasatuta gero, eraldatze prozesu hori ja garbi bere planteatuko bidean indarra hartzen ari dela, eta bide hortan Euskal Herriko gizartean eta sektore batzuen onespena, sustapena eta bere planteamentua garbi azaltzen ari dela. Eta niretzako hori da balantzerik importantena. Gerokoak. Ikusiko dugu, 4 urte barro. Iñaki, iruditzen mani mazaizu gonbidapena egingo dugu entzulentzat, parte hartu nahi duen ororentzat irekita dagoelako eusko ikaskuntza, web horrian bertan euskogideikaskuntza.eus webgunean informazioa jaso dezake, Miramargo bulegoetara, Bilbokora, Gasteizkora denetara, Baionakora jo daiteke, eta harremanetan jarriz, izan ere, hori da. Ekarpena eta parte izan nahi duen ororentzat irekita dauzkait ateak eusko ikaskuntzak. Nik aprobetxatuko dut, eusko ikaskuntzak nik jende askokin hitz egin dut. Eduki du onoko, eta hori oso ondo iruditzen zait, eduki du onoko akademia kutsu bat, ez? Orduan, herritar askok bere burua ez dute ikusi eusko ikaskuntzan bere lanetan egiteko albina. Gaur, guk eredu aldatu egin dugu. Gaurko gunean nik askotan errepikatzen dut, edozein herritarrak dauka bere ezagutza eta bere esperientzia. Eta edozein herritarren ezagutza eta esperientzia hori baliagarria dira. Eta beste herritar batzuekin nahastu eta kombinatu egin behar ditugu. Orduan, horrekin dei bat egiten dut, gure orain datortzen herri mailetan parte hartzeko dei bat egiten dut, edozein parte hartu dezake, eta zehaztasunak eta hori gure web horrian edo gure persona konkretuak hor daude harremanetan jartzeko, eta gainera guk gure erronka oso garrantzitsu bat hor daukagu. Ezen bat da jende gehiago gure salsatan sartzeko erronka hori. Orain da momentua. Mila esker, Iñaki Dorronsoro eusko ikaskuntzako presidentea gurekin izateagatik, eta urte berezia dugu aurretik, izango gara, hitz egingo dugu eta ikusiko dugu. Eskerra zuei. Aste bat arte. Eusko ikaskuntzak urteak daramatza 5 eremuen inguruan lanean, eta horietako bat da euskararen etorkizuneko eszenatokiak elkarrekin eraikitzeko mintegia. 2. mintegia otsailaren 23an izango da Gasteizen, eta euskaraz garaitu nahi duen komunitatearen ametsak irudikatzeko lan egingo da bertan. Halaxe azaldu digu Eusko ikaskuntzako Josune Etxanizek. Euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitzen hasiko gara. Horretarako, sorkuntza tailer bat egitea aurreikusi dugu, eta bertan mintegira etorriko diren nahi duten guztiek euskararen eszenarioak irudikatzen hasiko dira. Bere nahiak 2040 urtean euskara nola egotea eta nun egotea nahiko luketen lantzen hasiko gara.
Itzordua beraz, otsailaren 23 izango da, 3:00 deialdia zabalik dago, eta egitasmoan parte hartzeko informazioa Euski Ikaskuntzaren web orrian aurki daiteke, baita mintegian izena emateko orria ere. Beraz, euskarari buruz esatekorik baduzu, anima zaitez. Gaur 21, irudikatu dezagun etorkizuna. Arantza Kuesta Ezeiza izendatu dute Eusko Ikaskuntzako zuzendari berria, Iñaki Ibarrak utzitako postua hartuz. Naiz eta onartutako kargua berarentzako berria izan, Eusko Ikaskuntza oso ongi ezagutzen du Kuestak, izan ere, 1985 urtean hasi zen lanean erakundean. Geografia eta historia ikasi zuen Deustuko Unibertsitatean eta artearen historian espezializatu zen. Gradu ondoko euskal ikasketak eta dokumentazio digitala egin ditu. 1987 urtean, ondare historiko artistikoaren munduan hasi zuen bere ibilbide profesionala. 8 urte geroago, 1985ean, Eusko Ikaskuntzan sartu zen eta ondare dokumentalarekin eta IKT-ekin erlazionatutako kargu ezberdinak izan ditu. Eusko Ikaskuntzaren mediatekako kudeatzaile izan zen 1987tik 2002an Eusko Media Fundazioa sortu zen arte. Fundazio honen zuzendari izan zen 2014 arte. Urte horretan bertan, Eusko Ikaskuntzan lanean hasi zen promozio eta teknologia zuzendari bezala eta zabalkundearekin, komunikazioarekin eta IKT-ekin lotutako lanak bere gain hartu zituen. Aldi berean, 2017tik Eusko Ikaskuntzaren mendeurrenaren eta 18. Kongresuaren idazkaritza teknikoaren koordinazioaren ardura hartu du eta ilusio handiz erantzungo dio zuzendari kargu berriari Arantza Kuestak. Gaur 21, gogoetaren lurraldea. Agurtzeko garaia iritsi zaigu eta ohorezko bazkide baten doinuarekin agurtuko gara, izan ere 2009tik Eusko Ikaskuntzako ohorezko bazkide da Benito Lertxundi. 15 egun barru berriro elkartuko gara. Orain, Atarratzeko Gazteluko kantua. Osa ze jaurkania bizi troindoratu, Atarratzeko jaunak batak galdatu, ikendu harrapostu, ez direla inturik direnia, patio ikenen du. Portaliala joan zite, aizpa maitia, ingoiti horra duzu, Atarratzeko jauna, otoierran izozu, nieri nintzala, zazpi egun oieta, oian nintzala. Arazoa zahorai, salako lehiora, iparra laegua, denez jakitera, iparra balin bada, gora intzi salari, eneko horbitzaren xerka, jindadila sarri, iparra balin bada, gora intzi salari, eneko horbitzaren xerka, jindadila sarri. Ama joanen gira, oro elkarrekin, etxera ginen zira, xangri handirekin, bihotza kargaturik, begiak guztirik, eta zure alaba, tumban ehortzirik, bihotza kargaturik, begiak guztirik, eta zure alaba, tumban ehortzirik.
amiga bat bezala, bai eta desterrati, hoi espainiala, aita biziken bani, amazi bezala, enindizin ezkuntiren atarratzeko salala, aita biziken bani, amazi bezala, enindizin ezkuntiren atarratzeko salala, la la la.